Karrantzatik abiatuko gara gaur. Karrantzan behi esnea ekoizten duten etxalde asko daude eta El Molino hoietako bat da. Albistegian, Euskal Gastronomiaren 5. topaketaren berri emango dizuegu, Bimako Garena jatetxean antolatu zuten. Berriatuan, Kofradia Baske Seafood ekimena aurkeztuko dizuegu. Gipuzkoako eta Bizkaiko kofradiek jarri dute abian, eta gure herriko arrantza sektoreari oro har lagunduko dio. Aralarren amaituko dugu, Joseba Insaustirekin izan gara haren txabolan. Ardilatxak ditu eta ardiak hartuta mendira igotzen lehenetako bat da. El Molino etxaldea 60ko hamarkadatik dago Karrantza aldean. Makinerian egindako inbertsioak eta instalazio guztien garbitasuna aipatu beharrekoak dira. Jesteko robotak mugarri izan ziren etxaldean. Behiak jestegelatik igarotzen dira eta batez beste egunean 3 aldiz egiten dute. Datu guztiak erregistratuta geratzen dira, horrek informazio baliotsua ematen die abeltzainei. Lehen 2 robotak 2012an jarri zituzten eta 3. 2014an. Behiei ongizatea ekarri diete eta abeltzainei erosotasuna eta lasaitasuna. Horri esker, gure lan fisikoa ez da hain gogorra, eta ordutegi malguagoak ditugu. Horrez gain, behientzat ere, hobea dela uste dut, jesteko modu hau naturalagoa data. Robotak gauza asko hartzen ditu kontuan, jesteko ordutegiak, ekoizpena, edoskitze egoera, horren arabera jetzi egingo du edo ez. Jesten badu, orain sartu den behiaren kasuan bezala, jateko dosi bat jarriko dio, robotaren kabinan dagoen bitartean jan dezan. Bere garaian, lan aldaketa handia izan zen guretzat, baina baita behientzat ere. Behiek lasaitasuna behar dute. Berdin dio goizeko 8ak, eguerdiko 12ak, edo gaueko 10ak diren. Duela gutxi eta inbertsio handi baten ondoren, aireztapen sistema berritzaile bat instalatu zuten ur aspertxoreekin. Azken urteotako beroaldiak direlata, Felixek eta Mikelek sistema automatizatu bat instalatzea erabaki zuten, ganadua freskatzeko. Azken inbertsioetako bat, abereen ongizatea hobetzeko izan da. Abereak aireztatzeko eta freskatzeko sistema bat da. Airea batetik eta ur dutxak bestetik. Bien kombinazioa da, alegia. Egia esan, hasierako inbertsioa oso handia izan zen, baina berehala ikusi genituen emaitzak. Lehen minutuan. 220 abelburuk baino gehiagok minda ugari sortzen dute. Minda hoietatik libratzea arazo handia da. Mikelek eta Felixek mindak kudeatzeko enpresa bat kontratatzen dute. Bi etxaldeen artean, guztira 9 milioi litro minda sortzen zaizkigu. Erraz esaten da. Baina, erotzeko moduko kopurua izan arren, hoiek kudeatzeko ez dugu arazorik. Badago horren kudeaketa egiten duen enpresa bat. Hemen, edo aldameneko lurretan, kudeatu egiten ditu. Eta lan hori gainetik kentzen digu. Bestela, etxalde honetan norbait izan beharko genuke soil-soilik mindak ateratzen. Eta elitzateke berdin kudeatuko. Abereak egoki elikatzea funtsezkoa da etekinak lortzeko. El Molino etxaldean kaikuri saltzen diote esne guztia, eta kooperatibak, esnea biltzeaz gain, behiak elikatzeko erabili beharreko nahasketei buruz aholku ematen die.
en la cooperativa Kaiku. Kaiku kooperatiban 70ko hamarkadaz geroztik gaude. Kaikuk, esnea biltzeaz gain, hainbat zerbitzu ematen dizkie bazkideei. Besteak beste, hornidura zerbitzua, hor etxaldeko kontsumigarri guztiak sartzen dira. Eta horrez gain, elikadura zerbitzua ere badu. Alimentación. Instalazio hauetatik kilometro gutxira beste nabe bat dute. Behi gazteak eta bertan dauzkate. Mikel arduratzen da horretaz. Ezaugarri genetiko onak dituzten abereak hazienda ugaltzeko erabiltzen dira. Son de semen sexado. Semen sexatukoak dira. Munduan dauden ezaugarri genetikorik onenetakoak. Hainbat zentroekin egiten dugu lan, zezenik onenekin. Hango nabetik Zaragozako ugaltze zentro batera doaz. Eta beste talde bat nabe honetan gelditzen da. Hemen bazka eta lekua dituzte. Ondo daudela uste dut. Eroso daude. Ugaltzen ditugun behien 60 edo 70 hemen ditugu. De la recría, 60-70%. Beste nabean ez bezala, garbiketa robot batekin egiten da. Ez da errestaka dabilen narrabol bat, ukuluetan ohikoa izaten den bezala. Mikelek azaldu digun nola dabilen. Pues optamos por poner este robot. Robot hau jartzea erabaki genuen. Garestia da, baina lan bikaina egiten du. 2 orduan behin pasadadin programaturik dago. Koordenatuak sartu eta patio batetik bestera dabil. 2 orduan behin pasatzen denez, patioak oso garbi ditu. Simaurra pilatzeko denborarik ez baitago. Horri esker, behien hankak askoz osasuntsuago daude, gaitzi gabe. Tanto contacto con el estiércol. Mikel eta Felix bokaziozko bi abeltzain dira. Modernizazioaren eta berrikuntzaren alde egiten dute, eta karrantzako gizon eta emakume askoren abeltzain espiritua ezin hobeto erakusten dute. Euskal gastronomiaren 5. topaketa Dimako Garena jatetxean izan zen. 250 kide baino gehiago batu ziren bertan, euskal gastronomiaren balio kate osoa. Mantala eta Bizkaiko Sukaldarien Fundazioa dira ekimenaren bultzatzaileak. Mantala euskal gastronomia sustatu eta ezagutzera eramateko ekimena da. Nagusiki euskal gastronomian erroturiko eragile desberdinekin era kolaboratiboan bultzatzen den proiektu bat da, ez? Eta bertan sektorea ikuspegi oso batez lantzen dugu, ez? Bai baserritarrak, ekoizleak, ardogileak eta sukaldariak eskuz esku. Gaurkoan hemen gaude Garena jatetxean euskal gastronomiaren 5. topaketa ospatzen. Gastronomia iraunkorra edo jasangarria ardatz izango duen topaketa honek, ia 300 bat lagun elkartuko ditu hemen, eta gure gastronomiaren bilakaera elkarrekin landuko dugu. Aipatu moduan, gastronomia iraunkorra egungo begiradatik, ez? Etorkizuneko erronkak eta aukerak elkar landuz. Aurtengo edizioan gastronomia berdea eta jasangarria izan dute ardatz. Sektoretik bertatik beste eredu batzuei buruz hausnartu nahi izan dute, ikusteko nola konektatu daitekeen ardura handiagoz lurrarekin, produktuekin, lanbideekin, pertsonekin eta lurraldearekin. Duela aste gutxi, 4. eta 5. gamako arraina saltzeko instalazio berriak zabaldu zituzten Berriatuan. Bizkaiko eta Gipuzkoako arrantzaleen kofradiek eta Eusko Jaurlaritzak Kofradia Basque Seafood jarri dute martxan azilurren bitartez. Kofradia Basque Seafooden 5. gama lantzen dute. Izan ere, kontsumo ohiturak aldatu egin dira. Halere, hori ez da batera ezina arrandegi tradizionaletan saltzen diguten arrain freskoarekin.
Bosgarren gamako platerak etxean edo ostalaritzan erabiltzeko pentsatuta daude. Berotu eta jan. Kontsumo joera hau nagusitzen ari da. Gazteen artean gero eta gutxiago dira sukaldean denbora galtzen dutenak. Janari aurreko zinatuak nahi dituzte, anoak gehien bat. Deusik soberan geratu ez dadin. Mikrouinean edo labean sartu, berotu eta listo, jateko prestago. Ostalaritzan ere, menuetarako, bosgarren gama hau erabiltzen dute. Erotu eta jan, eta ezer gutxi bota. Compran esa quinta gama que también es calentar y listo. Jorgek Cofradía Basque Seafood aurkeztu digu. Cofradía Basque Seafood es un proyecto... Cofradía Basque Seafood proiektua Bizkaiko eta Gipuzkoako kofradietan sortu da, Eusko Jaurlaritzaren laguntzaz, azilurren bitartez. Arrain salmentaren baliokate osoa osatzea du helburu. Lehen, solteko kontsumorako arrantzatzen eta saltzen zen. Laugarren eta bosgarren gamako salmenta modalitate honek berriz, kontsumo joera berriei erantzun nahi die. Horrela, solteko arrainaren kontsumoan izan den berakada arindu daiteke. Arrain harrapaketak eta salmentak handitzearekin batera. Sailkapen gelak bi lerro ditu, bata eskuzkoa eta bestea mekanizatua. Eta biak erabiltzen dira sartzen den arrainaren ezaugarrien arabera. Leku guze bi linea, bata manuala eta beste bat automatikoa, eta linea honetan egiten duguna da, jatorrizko kajak ipintzen dugu linea horretan, eta operarizuak hartzen dabe kajak, eta klasifikau edo batu itzen dabe arraina, eta kaja barrizetan ipintzen dabe. Amaieran dauz bi dosifikadore, salmueran dosifikadore bat, eta izotzan dosifikadore bat. Orduan, kajan luzeraren arabera, izotza eta salmueria dosifikatzen dabe. Cofradía Basque Seafoodek instalazio modernoak ditu eta higiene neurri guztiak betetzen ditu. Europa mailan punta-puntako zentroa da. Proiektu honekin lortu nahi duguna da, arrain industria, apur bat higienikoki beste industria batzuekin alderatuz apur bat atzeratua dago, eta nahi duguna da kliente guztietarako ahalmena izatea kalidade aldetik eskaera bat izateko, eta nahi duguna da batez be kalitate maila gorenian egotia planta guztia. Euskal Herriko portuak dira enpresa berri honen arrain hornitzaile nagusiak. Euskadiko 5 portuak ditugu lankide. Hondarribia, Pasaia, Getaria, Ondarroa eta Bermeo. Alturako arrantzan 2 daude, Ondarroa eta Pasaia. Eta basurakoan 5. Espeziak, alturako arrantzan batez ere, legatza, zapoa eta itsasoilarra. Eta basurakoan aldian aldiko harrapaketak, berdela, antxoa, eta denetik pixka bat, txitxarroa, aingira eta bar. Gero, hegaluzearen kanpaina dator. Normalean maiatzean hasten da eta kuotak bete arte. Laugarren gamako produktuak eraldatzeko eta xerratzeko gelatik, Jabik produktuari buruz hitz egin digu. Gaur, txitxarroarekin ari dira lanean. Solteko arraina jaso eta xerrak edo medalloiak egiten ditugu edozein ebaketa motarekin. Kontsumitzaile gazteen profila hori da. Ez dakite janaria prestatzen edo ez dute denborarik. Are gehiago, batzuek ez dute ez da saltokiko salmaian ere egon nahi. Jaki errazenak bilatzen dituzte. Beraz, solteko arrainetik arrain xerratura egin dugu salto, eta jarraian, erretilu termozigilatuetan sartu, produktuaren iraungitze data atzeratzeko. Eta urrats bat arago, 5. gama dago. Beste kategoria batzuek urteetako abantaila hartu digute. Beraz, arrainekin urratsak ematen hasi gara, berotzeko prest dauden platerak lortu arte. Era guztietako arrain errezetak ditugu. Atuna, berdela, antxoa.
Ikusgarriak dira, oso onak. Pasteurizazio txikiko produktuak dira, freskoak. Arrantzatu, ordu gutxian izoztu, eta segituan 4. eta 5. gamarako prestatzen ditugu. Produktu bikainak dira, eta era guztietako errezetak daude, marmitakoak, atun lasaina, atuna tipularekin, berdela eskabetxean edota tipularekin. Arrain sektorea, arloko industria eta gure portuetako kultura bultzatzen ditu zentro berriak. Nosotros hablamos de que es un proyecto... Proiektu integrala eta bultzatzailea da. Lehen sektoreak, itsasontziak eta harrapaketak ez ezik, lehorreko faktoreak ere kontuan hartu behar ditu. Besteak beste, kontsumitzaileak eta kontsumo joera berriak. Proiektu honen jabeak, kofradiak eta Eusko Jaurlaritza dira. Eragile, bezero eta saltzaile guztiek arrain kontsumoaren alde egin behar dute. Beharrezkoa da. Denon artean bultzatu behar dugu hau. Kalitate handiko produktuak dira. Nutrizionalki abantaila asko dituzte eta kontsumoaren jaitsierari buelta eman behar diogu. Tenemos que dar la vuelta a esa caída de consumo. Merkaturatzen dituzten produktuak ondo identifikatuta daude eta kontsumitzaileek Euskadiko portuen jatorria ezagutzen dute. Nosotros principalmente somos Gu Euskadiko eragile bat gara. Eta gure jatorria blindatzen duen marka bat daukagu, Kofradia Baske. Dena trazatzen dugu, ontzitik erretiluraino. Saltzen dugun arraina, gure arrantzaleek harrapatu dutela eta gure portuetan lehorreratua dela ziurtatzen du. Badugu beste marka bat, Kofradia Seafood. Hor sartzen den arraina generikoagoa da, zefalopodoak, itxaskiak eta bar. Bezeroari zerbitzu integrala eman behar diogu. Xerretan 140 inguru galtzen da, baina hondakin guztiak erabiltzen dira animalientzako pentsuak egiteko. Kofradia Baske Seafood tresna ahaltsua da baxurako eta alturako euskal arrantzaleen jarduera indartzen duelako. Kontsumo ohitura berriak kontuan harturik, solteko produktuak eta produktu eraldatuak ekoiztea du helburu. Udaberriarekin batera, mendietako larreak ardiz, beiz, zaldiz eta ahuntzez betetzen dira berriro. Larreen birsorkuntza errazten duen neguko geldialdiaren ondoren, abeltzainek eta hartzainek ohiko trasumantzia egiten dute ibarretatik mendira. Ardiak Enirio Aralarko larreetara eramaten dituen lehen hartzainetako bat Joseba Insausti da. 14 udalerri biltzen dituen mankomunitate baten larreak dira. Esnaurreta bat txabolara jo dugu. Josebak biletzialdietako lehenengoarekin hasten du eguna. 200 bat ardi ditu eta dagoeneko artegian daude arkumeekin eta ardi lehorrekin batera. Jetzialdi bakoitzak 2 ordu inguru irauten du. Pixkanaka ardiek aurrera jotzen dute. Ibarrean ardiak deseroso nabaritzen zituen Josebak eta esne gutxi ematen zuten. Ardiak Gabonetatik ekaina maiera arte jesten ditu eta azken etapa hemen egingo du, mendian. Mendira normalean etortzen gea maiatzen hasieran, naiz eta urten pixka bat beranduago etorri naizen, eta ondoren jesten gera urrian amaieran. Tarte hortan, jesten ari naizen boladan, hemen bizitzen naiz. Lehen bizitzen ditzen hilabete terdi, baina ja gaur egun hilabetera ez naiz iristen. Eta gainontzeko denboraldin, ardiak hemen egoten dira, baina ni biltzen naiz gora eta bera, normalen egunero espaldin bada, 2 egunetik behin gustatzen zait etortzea.
Jeste automatikoa jartzeko aukera izan zuen, baina ardiak eskuz jestea erabaki zuen azkenean. Nekezagoa da, baina ardilatzen kasuan hobe dela uste du, oso ardi menditarrak direlako. Mendiko ardi latx bat da betikoa, oso rustikoa, baina esnetan produzio apal bat dute. Eta horrek egiten du laktazio bukaeran batez ere esnea ardiko oso kantitate txikia izatez aparte, oso grasa eta proteinan oso aberatsa izaten da, oso esne lodia, eta esne hori makinari ateratzea kosta zaio. Eta orduan ardiak ere jartzen dira salade ordeñora sartu nahi ez dutela, hori dela eta ja laktazio bukaeran etortzen naiz mendira, eta eskuz ondo jesten ditut, azkar, eta baita ere esan behar da, harrigarria dirudin arren, esne analitiketan askoz hobeto ibiltzen naizela eskuz jetzitako esne honekin, makinan jetzitakoarekin baino. Eskuz jesten duen artzain bakanetakoa da Joseba, eta kaiola aldatzeko arazoak ditu. Duela urte batzuk errazagoa zen fabrikatzaileak aurkitzea. Lehen bat ziren hainbat arotz, olako kaiolak egite zituztenak, bat Zaldibin zeon, beste bat ere Irurtzunen bat zeon, baina bat jubilatu zen, bestea zendu omentzan, eta orduan oraintxe bertan ez dakit nork egingo ditu nolako kaiolak. Jesten amaitu ondoren, txakurrek artzainei ematen dieten laguntza zitzegin digu Josebak. Oraindik ere eguneroko tresnarik onena da. Gaur egun ere, txakurra artzaiantzako da izan eukidezaken teknologiarik aurreratuena eta hoberena. Txakur on gabe ez dago artalderik manejatzeik. Arkeologo eta geologo ugari etortzen dira inguruak aztertzera. Hemen txabola ondon ikus dezakegu arkaitz hontan fosil bat, almejatxo batena. Askok esaten didatela, nik ipini detela hor arkaitzean itxatxita, baina ez hori berezkoa da, hemen asko daude olako aztarnak. Etor lur arduratzen da mendiko lan asko egiteaz, bordak konpondu, belar sastrakak garbitu edo uraskak egin. Egiten dina da, txabolatako hainbat gauz, urriztalakuntzak bai menditan ganadue egoki egoteko eta hau da ura hartu dezan. Gero txabolatan argindarra, mendiko gaztan instalakuntzak, saneamentuk, geho desbrozeke bai, hemen ikusten bezala hainbat desbroze egiten dira, ganadue sartzeko, leku batzutan ez den beste sartzen, da dauntzak egin juteko. Geho gatzarrin tema ere oso garrantzitsua da, holako tokitan ez daukena joera ganaduk sartzeko ere, juteko, sartzeko, gero aparte ere bai mangadak itxitura ganaduntzako, eta, ganaduzalentzako erraztasunek mendie ondo jartzeko eta ondo egokitzeko. Etorlurrek artzaintza sustatzen du gizarte osoari mesede egiten dion jarduera. Artzai eta ganauzalek egiten duen laborea o lana mendin oso importantea da, ardik bazpare, mantentzue larre gutxi nola jaten duen, larre txikie, mantentzen ditu hainbeste landara eta floristikamente ondo ikusitako landara batzuk. Eta ganadu larri, ganadu hondik, egiten dona da, leku igual ez zero osotan ibili, eta hango mantenue. Oso importante da, bertako jendentzako, gerrek mantentzen dituztelako, ibilbideek eta gauzak, eta aparte, ganadu larrik desbrozek mantentzen ditu, zuten kontrako egoeratatik salbatzeko. Prestaketa gelan, Josebak esnea iragazi du
eta gatzagi naturala bota dio. Jetzi orduko gazta egiten hasizkero, ez da beharrezkoa esnea berotzea, temperatura idealean dagota. Ja, gatzagi naturala ja filtratu dut, prestatu dut, eta ja esneari botako diot. Hasieran kuba berotzen ipini dut, baina ez dute ipini berotzen esnea berotzeko, baizik eta daraman baino mariako ura epeltzeko, hotza bai dago. Eta esnea ez dago berotu beharrik, ze jetzitako temperatura egokia da gatzagia botatzeko. Eta hemen otorduko gazta nola egiten dean, goizen eta iluntzen, ez dago beratu beharrik. Joseba Artzai gaztako kidea da eta Idiazabal gazta ketuak eta ketugabeak egiten ditu. Gainera, mendian egindako gaztak identifikatzen dituen etiketa ere badu, otatza. Artzai gazta elkarteko kidea gea, Artzai gazta egiten dugu Idiazabal jatorri izendapenaren barruan. Baiaran egiten dugun gazta baserrikoa bezala saltzen dugu, eta mendian egiten dugun gazta, Euskal Herriko mendiko gazta marka barruan saltzen dugu. Josebak 3 ordu behar izan zuen haranetik ona igotzeko. Oinez etortzen geha, baserritik Arruegi auzoan daukagu baserria, Arrumuño baserria, hortik jesten gera herria zeharkatzen dugu. Lehen beste bideo bat egiten nuen, baina guain gehiago gustatzen zait herria zeharkatzea, etxeen artean dunba hori gehiago antzematen da eta gustatzen zait. Gaina iruditzen zait herriak ere eskertzen dula, garai bateko zegon hemen hartalde transizio hori, behin hartalde bat herrian pasatzea urtean. Eta orduan herritik gora abitzen geha, olako saira, eta olako saitik hemen dagoen erdiaroko galtzada baten iristen geha Txabolaraino 3 ordutan. Josebarentzat plazer handia da inguru hauetaz gozatzea eta abereen ongizatea ikustea. Nire hartaldean etxea hau da. Nik hartaldea erosi nuenean, Gorgoiko Txabola hortako hartzai bat erosi nion, beraiek zea makiten hemen, da makite hemen gizaldi pilo bat. Orduan, maiatza iristen denean, hartaldeak beak, exigitu iten dit mendia etortzea. Eta aurten bereziki, pixka berandu etorri naizela, ardik etorri die, oso gogotsu, ardiei begirada aldatu iten zaie. Jartzen die, argi transmititzea oso zaie da, baina hoi hartzaiak badaki, hartaldeak transmititu egiten di hartaldeari duen ilusioa, duen gogoa mendia etortzeko, eta aurten etorri dira bereziki oso gogotsu, oso gustora. Mendikolarreak benetako ikuskizun bat dira ganaduaren presentziarekin. Artzaintzak kalitatezko elikagaiak ematen ditu eta euskaldunen kulturaren eta tradizioen parte garrantzitsua da. Gainera, mendia zaintzen laguntzen digu.